Eta azken bideo honetan ikusiko dugu beste prestazioi oinarrizkoa, bale? Erretiroa da jubilatzen garenean. Jubilatzen garenean edo atal honetan bi modalitate desberdina daude, bale? Hau da, kotizatu duzunean, lanean egon zarenean, estatuak jarri dituen baldintzak betetzen dituzunean, izango duzu eskubidea, depende zenbat kotizatu duzun, horren arabera kobratuko duzu gehiago, ala gutxiago. Baldintza badoaz aldatzen, adibidez, orain dela gutxi, topea zen, edo topea zera 65 urte, gutxi barru 67 urte, bale? Orduan, kasu honetan, baldintza betetzen badituzu, depende zenbat kobratu duzun, horren arabera egingo duzu. Baina badago beste mota bat, bale? Hau da, etzara egon zera lanean edo behar diren urtea bezain beste eta ez daukazu eskubiderik. Orduan, zera zure gehigora berezi horietan, hau da, ez duzu kotizatu beharrezkoa ez dena, kotizatu duzu gutxiago, baina dena dela zera estatuak horren babesa emango dizu, gertatzen dena aurrekoarekin konparatuz, askoz txikiagoa dela, bale? Beraz, idealena kotizatzea beti. Eta, jamaitzeko, estatuak ematen ditu beste diru laguntza batzuk, alarguntasuna, argi dago, gehienak emakumeak dira, garai batean, zera gizona zirelako, lanera joaten zirenak emakumeak alargun gelditzean, babesik gabe ez da gelditzen. Orduan badauka pentsioi bat, naiz eta, hobetu behar. Ume betxuak hori gurasoa, bere gurasoak hiltzen direnean, badago bai beste diru laguntza, bale? Hori bestea beste badago askoz gehiago jakina.